Bai, jarri dizut, Zer talde izan daiteke hau? Ez dakit, akaso trikitak izango da? Ze onak, bio. Gehien bat esateo programatik, ez dakit zera, nabe, konexio egin du pizkatola, eta... Begira, eman duzu lan, Diana bakizu zelan den? Ba, hor dago bideoa. Gaixo, agur, hementxe nago, uda guztian erekin eman behar duzu, baina hemen ere zurekin naukazu. Eta galdera bat egin behar dizut, ze beti ikusten zaitu trikia soinean, trikiarekin alde batera, trikiarekin bestera, trikia korrontzirekin trikian, gero klaseak ere ematen dituzu. Trikirik ez balego, zer izan entzinateke? Trikia joko ez bazenu, zer joko zenuke, edo zertan arituko zinateke? Kuriosia da daukat, ez zaitu kokatzen beste inun, esanen didazu. Ale, aio! Aio, ze ona, Anabeltxu, bai, hor uda guztian gabiz, batera, grabatzen, ja hainbat erromerik grabatu ditugu, eta falta direnak, lehen esan bezala uda guztian egon gara, eta beretan be, talentu handiko pertsona, asko maite dut, egia esan asko ikasten egin naiz beharekin, ze azkenean ni musika mundutik dator, eta kamera aurrean jartzea ez da berdina, eszenatoki baten egotea edo kamera baten aurrean egotea, eta Anabelekin asko ikasten nabil. Eta zer egingo nuke, trikitixa ez banuke joko. Ez dakit, galdera ona da. Pentsatu dezu noiz bai? Bai, seguruenik, nik uste dut baserri munduan biziko nintzake. Benetan? Ni baserriko semea naiz, ni Marurin baserriko semea naiz, eta ni biltzen izan ere traktorakin eta hori, aitak lagatakoa bere garaian. Esa, etzakit imaginatzen traktore baten gaina? Ikusi beharko zenuke, artista handia, traktorakin, da marcha atrás, bueno, behar dena egite du. Eta segurenik izango nintzateke baserritarra edo baserriaren inguruan, ez dakit, gazte egingo nuke edo zerbait egingo nuke, bai, asko gustatzen zait, bai. Eta beti bakizu, aitari ikusten zaiona, norberak ere egin nahi eta alako kontuak, eta hortik. Baina, bueno, alako batean trikitixakin hasi nintzen, gero hortik aurrera horrekin, eta zorionez, mentxe nago, ez? Eta Anabeli ere, aupada handi bat, eskerrek asko danagatik. Harrituta utzi nahiz du, baserritar kontu horrekin, ez zitudan imaginatzen, asko gustatzen zait, denbora falta, orain, gaur egun, baina asko gustatzen zait, benetan, bai, eta, bueno, beti danik aita eta baserrikoa, ama ere bai, eta nire gazte denboran, baserrian, behiak eta hortua eta alako kontuak, eta orduan, han ikusi eta ikasi eta egin nahi ere, bai, noski.